Nafarroako Ospitale Unibertsitarioak bizita ofiziala du Sanferminetako lehen entzierroan. Besteak beste, osasun kontseilaria, osasun bideko arduraduna, zendagileak, erizainak... Bizita ofizialekoa goian utzi eta ona larrialdietara etorri naz, Eider zendagilea... Kaixo. Eta Nekanerekin hitz egitera. Egunon. Lehen entzierroa. Bai, bai. Gainera igandea, a ber. Bai, jende pila badago. Beti zaztian lehenengo entzierroa, beti jende pila badago. Ni daramadia 5 urte hemen larrialdietan lan egiten, eta beti Sanferminak dira bereziak. Ordu hori hartu ditugu pixkat, ez, desberdina da. Da hortxe ari gara, ez, zuzenean ikusten, Erorketa pila bat. Hemen korrikalaria preparatu egiten dira urtean zehar korrika egiteko. Zuek ere bai, hemen egoteko, entzierrotan. Dago dena super protokolizatua eta bai, oso ongi. Ai, buelta. Horrelako gauzak ere, espero ez direnean, behitu zen ma gente dagoen. Aber ez diren atzera bueltatzen. Azkena da, ez? Bai, badirudi bestea sartu dela, baina... Ya está, listo.